Arriba ahora, Xavier. Ahí. Zokoan. Venga, bikote. Itzen, itzen. Zokatzean gemizan. Zokatzean. Zokatzean, ongi etorri bikote. Ongi etorri. Mire, Mikia etorri. Eta nik apok liber ramaten dut, eh? Oste guapa esatzen. Barura, honberko dugua. Guazen. Finlandia jaunandro, gabo mundu guztiari Finlandia saioa martxan, zen olako publikoa, danak Erasmusetik etorritako gainera Finlandia araño Euskal Herritik. Gaur dauzkagu Donostiarrak, Errenteikuak, Irungo neska morena guapa bat, eta Hendaiatik etorritako jendeare bat. Eta orain txean inizan pentsatzen zeinen alrebesa dian ingeles hauek. Ingelesek Finlandiarren finish esaten digute. No, esango digute finish orain txea azten ari gara eta. Hau abiatzea besterik ez da. Finish Finlandia orain zurekin. Ondo horko, oiek ondo, atzekoak ere ondo. Bueno, zuek zerbait behar bat duzu eskatu lasai. Hau zuen etxea da, hau da Finlandia! Ja, bale! Kantxeli, emaio musikari, guazten gaurko sumarioarekin. Lehen da biziko edukia, garrantzitsua, hasi muniain eta bereak, hasi eta bere ostikeiak, eta gizuen bezala, kasu honetan gainera, bioi batean sartu zaizkigu, bera eta bere lagunak, eta paben horri bilidia salto egiten parakaidez eta guzti, baina beretan ikustekoa da, hasi ostikeiak. Gaur, beste behin, beste netbook bat ere emango dugu, jarraitzen dugulako, didaliaketarekin eta jakingo dugu zein den, aizkolaien bideorik onena! Wow! Azken aldi honetan horren beste lasterket egin dugu hemen egite behinguru honetan honek kasi-kasi bat formulako pista horietako bat ematen duela. Ez, horrendik ere kotxeik aparkatzea ditugu, horrendik ere lasterketa segueietan egingo dugu eta gaur gure bi protagonistekin! Gaur! Bi gonbidatuak ez dira txoro mekanikotik libratuko, ez jauna? Eta gaur ere, pasa palabra lehiaketa izango dugu. Iapale! Bueno, aurkeztu ditzagun gaurko gonbidatuak, aurkeztu ditzagun gaurko gonbidatuak, benetan goi mailakoak dira. Horrik usitu turrutitik. Batek baino gehiago gesan dute txampionza atzo bukatu dela, ez da pentsatu ere, txampionza hemen Finlandian jokatzen da. Eta gure protagonistekin. Ikusten dut Euskal Telebista berdin.
posta ardia hartzen dugu. Bai, bueno, bai. Berdin-berdin pentsatzen dugu, sasoiko ikusten duzule Euskal Telebista. Bai, ban, oso preparatuta ikusten zaitut, Joseina. Bai, bueno, eskarrik asko, eskarrik asko. Izan ere, bueno, ni oso trajektoria luzekoa nahi. Ez que hori izan behar nuen, Xavier, hori izan behar nuen. Zer nolako bi gonbidatu da euskagun gaur. Bai, Mikel Olazabal, bai eta Xavier Azkargortere urteak mundu honetan, zer nolako trajektoria bi hona? Oso luzea, trajektoria oso luzea. Trajektoria oso dilatatua. Bueno, urteekin badakizu ze gertatzen den, ez? Bueno, ez gara tematuko trajektorien asuntoak gine guztiaren nahikoa dilatatu. Dilatatzea kosta egiten da. Eta trajektoria luzea duzuela. Hora indigere goizetan trajektoria nahiko dilatatuta egiten zara. Argi geratzen da. Zauzen zaitu, Xavier. Xavier, utzi ezagun dilatazioa eta galdera bat duzuretzat. Balda mundun txokoik zuk ezagutzen ez dezunik? Bueno, bai, badakizu ni asko ibili naiz munduan zehar, adibidez, Sevilla, Espanyol... Sevillan, Sevillan, Anton Polster, Rafa Paz, eta denak ezagutuko zenituen, ba? Polster, oso jokalari hona zen Polster, eta Polster bat neukan berea aparekoen. Ah, mira! Polsterren Polster. Ni pelikula ikusi nuen, ba? Poltergeist. Nik ikusi nuen Poltergeist 3. Ah, baina. Zena hori ba, Xavier? Ez dakit, baina oso polita. Bigarren anazetia. Ikusiko dut bideoklubak. Ez duzue jakingo, baina Finlandia, bueno, ni egon naiz Finlandian. Ah, bai? Eta aiei ditzez aie Samiak. Sami Li bezala, osasunako jokalaria zen Sami Li. Sami Li osasunakoa, oso ona, bai. Japonian izan da zara? Ez, Japonian, gero izan nintzen Bolivian. Ah, Bolivian orain antza da, Bolivian. Eta handitzen ditate El Bigotes. Ez dakit orain dik zergatik. Ikusi benetan, Xavier, irudi unki garriak ikusten ari gara. Ikusi Boliviako herria, Xavier Azkargortaren. Omen zen. Oioi txurria jaten. Beira. Nolako jendete ikusten ari gara. Ordo! Beira, el bigote zena, nik uste. Zer dira, oiek, Xavier, geranioako, zer dara mazun. Hortenziak, edo. Pensamientos. Beira, hori zunen bana jerran, Bolivia? Mutil honeko zo gaizki abesten zuen. Baina presidentearen zemea zen, eta. Hori ez alda, Aidan, matzupitzu esaten dioten. Zer nolako irudia, Xavier. Xavier Azkargorta, Bolivia. Bueno, Bolivia mundialen eramantzen duen, Xavier. Eta gero, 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 gero. Horti Japoniar egintzen duen salto. Marko Atzeberri, Erwin Sanchez. Bai, bai, zuk alineazio guztia jakin. Carlos Truco atean, bai, bai. Zuzen dutako Bolivia hura historikoa. Bai, eta gero joan nintzen Japoniara, eta han Yokohama Marino zen aritu nintzen. Julio Salinasekin. Han asmatu nuen nik Tikitaka Salinas, eta holako espresioak nik asmatu nuen. Beira. Bai, eta horrela, ebilin nintzen toki asko. Hortek baten bat ikusi du, bat Ekarri de topari bat zuentzako, ez dakit non dagoen zerbitzaria. Ba, ikuk norbait ikusi dugu zerbitzaria. Abide badak. Japonia. Adi bat, zibene, nire hau zantana. Adona! Nire ikusi dugu. Zerbitzaria. Zerbitzaria. Adona, azur joan, Xavier. Adona, geiza, geiza. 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 Zugaramazun, bigotea balu, portugaisa izango litzateke. Artu ezazue. Zer da, Xavier? Hau zer da, Xavier? Zer da, Xavier? Hau da, Japoniako etari tipiko bat deitzen zaio, zake. Zake? Zake de puerta? Ez, zake de banda. Zake de banda. Bera, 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 bera. La bandarekin egindako zake. Karo, orduan, zake de banda. Zake de banda. Zake de banda. Bera, bera. Artuta, atzeti, bota hori esaten alda. Topa egindezagun. Topa egindezagun. Champion zatik, Peñon Andreo. Topa. Champion zatik, txalo bat, ezkerrik asko. Hau ontzia botan behar da. Bueno, hau tijeritzen dugun bitartean, ariketa pixka bat egingo dugu. Seguri hemen Finlandia mugimendua. Nio, beroa dau, eh? Bai? Ariketarako prez, Mikel, ez zuk asukitzen? Beti ere, ariketarako prez, egoten gara guztazkoian egon behar izaten dugu eta. Daukagu talamanku lupat asko guztatuko zaizuena. Jola segin behar da. Bai. Erronka bion artean, eh? Xavier, egezta, gitalko duen, zar, samarra dago. Nik, ala ere, egin leku nukin eta zagurdatu nire geiza hau, zezan nuke, laskurain dela, eta nire eta belgarakoa zen. Ezagutu bizu. Xile jo nahi, Xavier. Xile jo nahi. Aztoma, porzak. Ez, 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 ez
niri. Una txakurron sala. Bera, lane, torri bat azuk, bezan bat egin dezu. Baina, bueno, laskurain asko ikusten dut Boliviatik, laskurain. Zudurra ni begiratuta. Ezan nahi ginena, ariketan jarriko zaituztegu, eta guazen toro mekanikora. Zatozten, mesela, zatozten mekanikoa dukago. Zatozten. Estango dugu, Xavier zuretako ezaguna dela, ezta? Zerda, zementala. Zementala. Hau kirola egitean da. Ni uste dute, astifino zamarra ezote den, Xavier, astifinoa. Nik estango nuke dela, astifinoz gainera, zaino bragau. Bizko zamarra ere, bizko eta manzo, igual, Manzo, hori ikusiko dugu gero. Hori ikusiko diago, hori gero ikusiko. Etxekoa, Finlandiako, Euskalo. Bueno, guazen gainera, bai, guazen gainera, jaunandro. Aurrena etxekoa, Mikel. Gabriel, probatu behar dugu. Bueno, hemen daukagu zezenkoa, zatoz ona, Mercedes, Mikel, hori... Kontua da, eutxe gina diezula gorkutza, zenbat denbora aguantatzen duzulo, bai? Bueno, esplikatuko dugu lehiaketan nola di joan. Minutu terriko denbora aguantatzen dutxe gara dira. Baina ikusiko dugu zenbat denbora irauten duzun gainean, eh? Denbora gehin irauten duena, karki irabaziko durduan. Aitaren, semearen... Bega, guazen ba, honekin batera, iru bi bat, denbora aurrera, Mikel! Mikel, hori! Mikel, olazabat jaun andreok. Minutu eskaz. Alak eta eskatuko garrean, Xavier. Baina ere egin dut. Menizkoa edo ikutu zama. Horain nire zantzatak. Bueno, eta horain Xavier azkar gortaren txanda. Zatoz gora mesedez, Xavier. Oso, epa! Zatoz gara. Joseina, ondo zare! Ondo! Joseina! Ondo zaude! Ondo! Rolin jendizko bezala estila lai forainik. Korbatean hau zintu, Joseina! Katzutzi jau, zer da hau? Ez, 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 nire pañuelo txoa, zapia, zapia, barretako, zapia da. Laudu jozu, laudu jozu. Zapia, gora, zapia. Zapia, zema da guantatzen duzun, eh? Hori da. Preste. Bueno, bazteko moduan orduan. Arrokeria, zuzita. Bi, bat. Aurrera, Xavier! Aurrera, Xavier! Arrokeriazkozita! Ba, Xavier azkar gorta! Ezinean beti ere! Nabarizaio bai! Nabarizaio bai! Estilo ondiko gizona! Gerri erritik ez dut, Xavier! Gerri erritik ez dut! Segundo más rico aldea, eh? Zatoz, hola, mesez. Xavier, impresionante izan da. Izu barria, Xavier. Izan izando. Guztietan. Bueno. Emaitzak ditugu, Joseina. Txapelduna beti bezalazu, zorionak, Joseina. Bai, labe, eskarrik asko. Eta segundu batengatik, bakar batengatik, Xavier, zuzara txampionza. Zuzara txampionza, Xavier. Xavier, azkagorik, Xavier. Zuek gazte irratia ezagutzen duzue, dida saioa. Azkotan entzuten dugu dida Boliviatik. Bai, online, osando. EITB.com Arrate irratikoan ez gehiago, arrate irratia azkotan entzuten dut. Ba, gup bat eginda gaude dida gazte irratian eta Finlandia eganderoko saio honetan. Eta astero, hiru bideo gora ipatzen ditugu, bai? Astoretan eskolaien bideoak izan ditugu. Eta hiru errepasatuko ditugu orentxe eta gero jakingo dugu norden botatuena, norden irabazlea. Eskolaiak orduan, Floren Kebab! Horain kontuen hartu behar dugu gauzak, eh? Toner Kebab horne izateko truko hartzera da, labanerekin ondo goztea. Labanekin? Floren Dani emene onda? Número
bai. Durun, beste bat izatena. Baina da, bai, imagina, exhibiziotan ikusi ditugu. Bola zabazti, bai. Nazabal bera ere, bai. Bai. Arroz pide ere, bai. Eta etxe bestekin hariko zela, igual. Etxe beste, eta... Despistatu baino lehen, bigarren bideo bat ere badugu eskolaien, bigarren bideo aste osoa zehar didan jarri duguna, eskolaiak eta harto bixarren kapituloa. Hemen neho zitua zeo gineki, neho zitua. Anun zitua ere inbiar dugu, Chester Sagasti, bakeroz jantzitateaz gonok. Iiiiha! Eta hize, horrekin, permanenti, inbiar aldekeo, ze Kristo! Harto bixarra lehortzen nahi nahi. Ta, nuen entxufatu biek, ipurtzulo? Dugu, gure aixkolaiak gaza bilatzen ibili zireneko kapituloa. Gaza lurrak ematen duen lehen gaia da. Euskal Herria dibidea Sibiretik eta Afrikatik ekartzen dute, baina orain araban aurkitu dutenez, ba gase dut horik izta behar, eta hor negozio aukera ikaragarriak dago. Ixin duen, nege? Paina. To, gaz, natu da. Arloban noren saliteria garaitu hori izenean, Josimari, ze janduzu! Zenolako hiru artelan jaun andreok. Bueno, hiru bideo hauek gure web atarian aste osoan zintzilikatuta izan ditugu eta zuen botoak eskatzen aritu gara. Boto pilo bat izan dira berriz ere, benetan eskerrik asko, eh? Gainera hori bakarrik parte hartu duzuenon artean netbook bat daukagu zozketatzeko. Baina hori nork eramango duen esan aurretik, aipatu ezagun zein izan den bideorik botatuena. Bueno, gogoratu behar dugu elbidea zein den, horiek ikusi eta botatzeko eitb.com/dida. Hori da, eitb.com/dida, hortzen mandatu. Bueno, eta oraintxe esango dugu aste honetan zehar zein izan den botatuena. Bela, dira batlean de winner is... Aixkolaiak... Den Floren Kebab! Iritsi du morroskuak todo terrenua. Mafia bat montatu du... Eta ean orden orduan aste honetako gure netbookaren irabazlea. Bueno, netbookaren irabazlea Beñat Urkiza Sesma mutrikuarra. Beñat Urkiza Sesma mutriku txalo sorta aupai gora Beñat! Batoz, gendu faetik ez bai jaso nahi betxun erdian aizkoak edo bat! Kanpoko jende horre ze Kristo jatei. Zer ditu, mondongo zeinoi. Doner kebab. Baite, hori hori Turkiako janari klase batuk. Zea izane, kanpoko herrialetan oitura kurioso egin ze ezta? Egilat, danak dara amate bigotia. Rupin ebezela. Eze Kristo, ne naukela Rupin, Rupin hon naukela de dio! A ber, ez nauk bigotia zari. Doner kebat azari neuk. Zera hori gainera araia saltzeko modu berria duk, baina itxia duk da honego Euskal Herriera emakinio bat ikusi izkienik. Zer, bigote dunak. Ez ba, esan den gondua itzeno, aragizko morder kepan noitakuek. Doner kebab. Araia tiriatan mozte dute eta gero pita hodian sartzen dute. Pituan sartzen duen. Pitan, bestik ez aldaukak buruan, ala, Rupin. Rupin, naukera de dio, Rupin, naukera. Guk eositako aragilea ire salidun bat atea beharko jo. Bestela izango jo, usai eta zine. Tazatik ez du moner kedan oietako bat patzen, eh? Gero da ikide! Azken boladan, Euskal Herrian ugaritu egin dira doner kebabak eta... Kristo zer, oi! Nostin ere ideia izan da, horretik patuko diegu Floren kebab izena. Floren kebab! Baina Nafarroko kate eta goñitar Dionisiori izenean, hemen ezin dela ez zerraipatu, ala? Hau ze oltzolismo klase da! Egi, esan ez dauka, batei txura txarrik, orain kontuen hartu behar dugu gauzak, eh? Donerkea ba onna izateko truko hartzera da, labanarekin ondo goztea. Labanakin? Floren Dani hemen egon da? Ba, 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 ba,
Montejorrak omen dira joten ziren zapel gorri guztien gatik. Azkenean negozio tondo tera zaigu, diru irazi dugu. Gal, diru tarte loingu iu, lasai. Garazio korri gabukauko beti ezela. Oie, ala gila eta abitatezko zan, eta zeta, o gilare bai, eh? Ez da guaraz horik, ez da? Ez, itxitazo, sinio existentziaz, gaude. Florenke bada behar balin azal, urrengo ara irremesa etxon beharko jozu. Justu hortaz hitz egin nahi nizuen. Jose Antonio Barreiro naiz, Eusko Jaurlaritzako osasun saileko arloburua. Ha, eta zer dure dori zela ba, kalitateren kua ematea guri? Bi egun dara magu, hemen saltzen dituzuen ogitartekoak astartzen. Ta, haragian kexaik ez dezu izango? Eus, haragia ezin hobea da. Bai, nik ekartzen dudana da. Ta hobea osasun garria zero. Jaro, neko jatu egitek eta! Ogitartekoen saltza astertu dugu. Ez, ez, guk holako espezie eta zerrigirik eta ez ditu jartzen. Gio, binezirri ditik horrek eta ez, ez, ez. Ba, holako zerbait erabiliko bazen dute, asko ze hobeto. Bagizu ez zer aurkitu dugun saltzean ondo astertu eta gero? Muki pila. Muki, muki, ze gaizkoa nahi zuzete botatako muki dira, muki, hau hau. Meka hauen jen burgo, ara izan dit banik elabanarekin mozteko baino ez, zue gaizkorarekin moztu behar. Ara, kalamitaderen ku emango dizuete zuei. Ba orain, zatozten irekin, ertzaintza erantxe dator datuak eskatzea. Han, ara darko horrein sukea bikinitan. Ba nik ez dut ere erzugerik ikusi. Xile ganai! Boza ez duen edo, floren kebapik sobratun da. Floren kebab, zer nolako dokumentoa gure eskolaiekin. Bueno, ikusten dituzte gaurko gure gonbidatuak, eh? Haue bai direla urrezko gonbidatu horietako bat. Xabier Azkargo eta El Bigotez, eta Mikel Olazabal geure kirola ditu. Zerri asko bigote? Txampionzekoak, ezin batean. Bueno, bi enziklopedia hauek egin duten ibilbidearekin. Enziklopedia batzuk zer? Enziklopedia bagina, azetotzoa izango dugu. Azetosto, ja. Bueno, hori neurtu egingo dugu. Zuen kultura neurtuko dugu, batez ere kirolari buruz zenbadakizu neurtuko dugu, bai? Horretarako dugu guk pasa palabra. Segi atrillera. Bueno, pasa palabra normalean gaur, pasa palabra. Pasa palabra. Pasa palabra. Arraso, ya, pasa, pasa. Segui, ara. Arraso, dicho. Arraso, adiós. Bueno. Kirolari buruzko galdera guztiak, eh? Hori, jarri txarteltxoan mesedez, bakuita bere izena dikin. Pasapalabrak du zeta. Xabier eta Mikel. Eta ikusten duzuen bezala, pasapalabra, hau da gaur gure lehiaketa. Bueno, egingo ditugun galdera guztiak ere, TZ edota Z osatuak dira kasunetan, bat zegoei keinu bat egin nahi. Pasapalabra, hori da. Prez daudete? Ozondo. Guztira amabi bat galdera txoa dauzkagu, erraz erantzuteko modukoak, eh? Prez bikoten? Prez. Hortxe dugu alenda bizikoa. Lenda bizikoa, TZ du orduan, nola esaten zaio, hilarrari Mexikon. Hilarrari Mexikon nola esaten zaio. Denbora. Bizkor, bizkor. Zitzarito. Oso ondo, Xabier. Zitzarito. Zetarekin. Inolako zalantzari gabe, hori da, Xabierrek aurten agotan gehien erabili duen. Zetarekin, bigarrena. Hiru urrezko baloi jarraian irabazi dituen argentinar edo argentinar txikia. Hori zera da. Hiru urrezko baloi. Zetakin. Argentinarra txikia. Argentinarra. Hau izango da orduan, Messi. Messi, oso ondo. Hirugarrena. Oso ondo. Hirugarrena TZ-arekin. Bueno, TZ leku bat baino gehiagotan kasunetan, eh? Urte guztia aiet. Aietaz barrezka eman duzu, urte osoa eman duzu, aiei barrezka. Abakit, hor dituzte, David Luiz, Ivanovitz, Di Mateo, Torres, bai, Chelsea. Chelsea da, oso ondo zabien. Esan gara da hori bai, Chelsea da. Errealeko eta Euskal Selekzioko entrenatzaile oia, Zetarekin. Realekoa izan da, Euskal Selekzioko entrenatzaile hoia. Euskal Selekzioko entrenatzailea El Zopo izan zen. Etzarri ere bertan zen. Etzarri, baina etzarri. Xabier. El Zopo ez da, kasuntan. Mikel. Euskal Selekzioko. Xabier. Xabier dela. Historioan gertuago. Xabier, Esposito. Esposito. Oso mekarriak. Bosgarrena. Bosgarrena eta testetarekin kasunetan. Atletico Madrileko entrenatzailea Simeoneren ez izena. Guain, atletik egin neurtu dena. Txolo, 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 oso ondo. Hain ezaten diote,
bestean fondo zurren. Ole, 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 el Cholo Simeone. Guerrero hori ere, zean, izterrean, zartu zion, zartu beharrekoa. Bueno, erantzuna besteik ez. Zeigarrena, Zetarekin. Kirol, arropa, marka, euskaldun mitikoa, Zetarekin. Kirol, arropa, marka bat, euskalduna, mitikoa. Bai, Aztore. Aztore. Beste bat? Gehiago daude. Razan? Beste bat. Zetarekin? Zirauna? Zirauna! Oso ondo, zuzena, hori bai! Zazpigarrena, haurete Zetarekin. Zabierran anekdota guztiak nongoak dira. Whisky hori bada ba. Azko ditu. Whisky hori bada ba. Behin ekarri zenue programara whisky bat. Txibazteko. Bai, jauna, oso ondo Zabier. Gutxi falta da, zortzigarrena. Zuen Eliz kantarik gogokoena. Eliz kanta, Zetarekin. Ez da hori ere, baina ez da gure aita. Ostian bizi zera. Baina Zetarekin gure aitak ez du Zetarik. Osana, zeru oiere. Osana. Ondo. Horrek ere bazuen, tokaio bat, Osana. Bederatzia, Zetarekin, Tenerifekoei nola esaten zaie? Nongoei? Tenerifekoei. Tenerifekoei, ni zen nintzen Tenerifekoei. Irletakoa. Gillarreros. Baina, gaizki esaten dute. Txitzarreros. Txitzarreros, oso ondo Xabier. Gutxi patari, amargarrena. Zeta darama. Cristianok Javi Martinezi egin zion keinua. Cristiano Javi Martínez y Itzuzia egin zion. Bai. Corte de mangas. Bai, Javi. Corte de mangas. Ya un Andreu que viene con un repaso azkar bat, ya ari gara gure tartatxo osatzen edo orain arte denak asmatu dituzue gainera. Ze madara matzau, Joseina, bera. Orain arte asmatutakoek amar dauzkara. Bi falta dira, dozenea osatu arte, bai? Dozen osatu behar dugu. Eta zer eramago dugu? Arrautza dozena, kasunetan. Bueno, dozena eta bizkatxoa gehiago. Gorrotzategi, aldia. Gorrotzategi. Gorrotzategi. Zigarrillo bat. Zetarekin, Real Madrileko delegatua. Real Madrileko delegatua. Lehen jokalari izan da. Nik esaten dut ba. Esaten dut ba nik. Zendo eta arrokeriari. Zendo eta arrokeriari. Amabigarren azkenekoa. Barkatu edurne, baina errepaso bat merezi du garai hartako Zendoren ekipoarek. Martin Vázquez. Hugo Sánchez. Martin Vázquez. Bai, jokalari handiak, la quinta del buitre. Putrearen quinta, jaun Andreok. Argita garbi okutana emango du. Azkenekoa osatu ezkeo, bai. Azkenekoa, Zetarekin, barritas de merluza onenak. Pezkanoa ez dira, ba. Pezkanorte. Aike, zeta du, eh? Frudezare ez dira. Eta arte bat baino gehiago babestu dute beraik. Ekipo ondo ez dagoen. Merluza. Barli. Pindus. Amabia gazmatuta jaun Andreok. Pindus. Amabia. Badugu, propio zuentzako prestatutako bide badugu. Geizak dara ma, zaria. Zari banaketa. Hau baino beha. Zari zuria. Zari zuria. Zari zuria. Zari zuria. Zari zuria. Honekin, hola zendea. Ikuste gofina dugu, ezea. Ba, jende kirolaria. Bueno, kadukatu egingo zaigu zaria? Kadukatu baino lehen zaria. Ez, zaria bideo bada. Eta Asier Muniainek ekarri du. Gure zuzlariak ekarri duen bideoa da. Asier Muniain! Gabon, Finlandia zaleok, goizeko bosta dia eta baguaz. Noa, sorpresa txiki bat prepatu dieu, bi ezkon berri hau, panda eta katxi nahi. Zatute galdo, baguaz zalteitea! Ametxe bildugea, aita gurian abiotean, honek gertuatuko zaituzte jaengoikoan gara. Eliza mendizio bazen duten, baina oaingontan bildugea hemen, apanda eta katxina
Betiako lotzeko trasdiezen bendizioakin ordia. Hor ez esan nahi du, ba, Betiako konpromiso hartu berko zuela txorua nahitia alkarri. Eta azkun jarri oso eraztuna inio behi eta bize bersa. Oain bai zartzen da, guazen, topa itea. Eh? Osasuna, famili, osasuna. Eta beste ibe, eman zaitezten buxo alkarri. Berriunea! Ze polita, beka, dela gogor, guazen. Paketia ondo bat eatzeziak? One arte, oaingo asin ostillak. Ostillik ez genuen nahi, oaingo ontan, ze bestela atal amaitu ingo zen, beraz? Urren arte, aio! Urren arte! Venga! Zerria izidea! Asi Muniain eta bere familia, Paben, ikustuzu, eta bere munko saltuekin, eta gaurek gure gaurko gonbidatuak, Mikel Olazabal, Xabier Azkargorta, Tampion zazuzenean berriz ere Finlandia. Aizu, bikote, atzoko partida ikusi duzu, atzoko final hori ikusi duzu? Bueno, nik ezin izan nuen ikusi, ze Boliviatik nintorren buelo txarter batean, eta lozeko ningoen, eta aztu. Emaitzarekin gara, bueno, gero bideoa ikusiko. Niri beraz, niri berriz, nire amake, bingo Londresera, joan nahi zuen, kartoi batzu jokatzera, eta... Ondo da, amake ikusitzen. Aizu, pare bat aldera kurritzen ezkit, irabazten duten? Bingo. Linea pare bat kantutuko nuen. Hori, errekuperatzeko aina bakarrik. Galdera bat, Mikel. Balda zuk eman ez duzun kirolik, ze estropaetan ikusi zaitugu, golfestan, kirolez-kirolen, futbolean, estropaetan... Kirolez-kirol, ba, zen programa hori, beti jakiten zen noiz azte zen, baina inoiz ez noiz bukatze zen. Nire bitzen induten esklabu, oita labor duzlanean, eta amat inok ere zia, animesteko pano jarri soltatzen. Zuzara zuzendaria, Mikel, ezin duzuk ez. Ai, zentrando di rematando el corner esaten dena. Hala, Mikel, nik badute kuriositate bat, askotan egoten zinen, arratzaldeko lauretatik goizeko ordu batetara,
maian ezerita, kantoian, izkinean, etzen euken almorra narik. Ez, azkenean, almohadila berezi bat zujertzen izkidaten, eta horre babesturik. Baina azieran ez, eta kaio bat egin nuen. Bado de trukoak, espinineko maiotak jantzitare bai? Espinineko maiotik eta hola ezin jarri dut nik, bestela, zer izango ditzateke paketo bitzorrekin telebistan azaltzea. Eta iliarena, Mikel, iliarena, hori daipatu behar dugu, eta beste itxura batekin, beste irudi batekin ere ezagutu zaitugu. Ez da izango zen, garai batean bai, beste bizar batzuk, beste zima batzuk neuzkan, baina orain ikusten duzu. Orain Finlandia familiakoa zara. Azierren, abioia despejateko moduko aireportua egin dut. Orain badakit, aurpegia garbitzen non hazi, baina ez non ziagoa non eman. Eta aurreko ari helduta, baldazuk eman ez duzun kirolik, edo gustatuko litzaizuken kirola? Gustatuko litzaidake bai, ez torkizun batean, ez dakit ba, pelea de mujeres en el barro, edo horrelako kirolen bat ematea. Baina... Baina ez dakit ba... Kirola da hori? Bai, kirola da, zeinek ez du ikusi nahi horrela, bengo. Uste dute udan bazerrirekin joango naizela, estropadetara... Nire ustez, itxura saua da, orain txe, txampioza, gure benetako txampioza, txilpenean ikustea. Urbildu zaitezen nahi duzen abertara, eta egin... Zazera hundi izan gara. Txilpioza! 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 Momentu horietako bada, Jaun Andreok, kirolaren historia egitera guazeta. Zampion zaleok, arratzaldeon, Finlandia zaleok, gaurko honetan, zuzenean eta esklusibaz, ari gatzaizue ETV-ko Miramongo Finlandiako estudioetatik. Arratzaldeon, Xavier. Arratzaldeon, Mikel. Hemen gaude, zendo eta arrokeriari gabe. Lehen ere, aipatu dugut zendo, zendo ere, arrokeriaz jozitako gizona zen, baina, Xavierrek esan bezala, gaur oso ekitaldi mamitzuarekin gatozkizue, eta zer iruzte zaizu, Xavier? Besterik gabe... Bai, azkaitezke emaitzekin ze sorpresa asko egon dira eta baita zailkapena ere eman dezakegu. Lehenengo ordea ikusi behar dugu pizka bate futbolerako oso garrantzitsua dela sasoian egotea. Bai, oso garrantzitsua da sasoian egotea eta parrandak nola baite alde batera uztea. Eta gainera, esan beharra dago, pizuan ez baldin bazaude hor ikusten ari garen lagun hori bezala, arazoak izan ditzakezula, hor dago... Hor, laprazte egin du, goikoetzeak esango luken bezala. Azkotan, belarra ere oso garrantzitzua izaten da, eta hori agian, hazi hori igual... Egira beste hau, hau ondo da bil, horre... Tiro al platon edo, eta gaurko protagonista hor dago, 100 metros baila zen. Velocidad punta ikaragarria. Ikusi, horrengo zintzo da bil, baina... Eneriko da, baina... Baina hor dago, zendo, arrokeriari gabe, ezin buru altza... Joan zaizkio indarrak, eta iritzi da, iritzi da. Ezan beharrik ez dago, lehen ikusi dugun horrek tiro al plato, baino platoari ondo ematen zirela. Bai, platoa etxen maskatzen. Ez, karboidratoz, espageti... Zer gehiago daukagu ikusteko? Borrajan... Borraja gutxi. Amatxo viejo poco verde. Oker espanago, Xavier, zuke... Yokohama Marino zen, izan dago garaietako bideo bat, dakarki duzu. Bai, Japonian haitura handia dago hau egitea eta ikustazue. Hor dago bakar-bakarrik, hor ezte... Txistuka ari da. Txistuka. Bere zauna Japoniar horretan. Ez du kolore honik zauna horret. Baina kontu, zorratozkio eta lagunak. Kontuz, zaurpegin gartzen duen. Hori putada latza izan, berda? Bai, bakar-bakarrik eta latza izegoen, eta begira, horrein. Horrein, ondokoaren OGTA ere, ozbelearen ondo handu. Gainezka, Jaun Andreok, ozbelearen ondo handu. Gainezka, Jaun Andreok, ozbelearen ondo handu. Flipatzen ari da. Hor, bilin bolonka, japonez guztiak, eta... Eta mano bat. Mano bat. Hau ekatzen. Tipoa txundituta geratu da. Eta ikusi, nivela noraino jeitzi den. Oker espanago, Xavier, horre protagonista zalina zen duen.
Ba, zarinaz tartean zegoen, asko gustatzen zitzaion, Japonian zegoen horrelakoak egitea. Dinbilidan bala, zitzili duen hori, bada joa eta pixka bate, Tantzatuz. Balantzat. Jan Andreok, iritzi da, zuen momentu gogokoena. Azte honetako emaitzak. Championseko emaitzak. Ikusten ari gara, lehenengo zendo eta arrokeriari gabe, kalzonzillozi, slips, kosmek, bat eta utz, inabazi dio, armarioz, enpotradoz zokoari. Bueno, inorketzuen, espero, kalzonzillozi, slips, kosmek, inabaztea. Ez baina azken aldian ere, mertzeriara boxerrak ekarri dituzte, tanga ere tartean. Eta garaipen ikaragarria. Baina armarioz enpotradoz zokoakoak ere. Bai, bai. Zokoan udo sartzen diren horietakoa dira, eta... Urrengo emaitza, botijoz zenoziainek iru, ekipo txandalez herediak bat. Txandalez heredia taktelezko txandalak, rosa fosforito, eta... Kotxonezkoak. Kotxonezkoak, bai. 100%. Baina botiko zenoziain aurrera, orduan. Ba, iru eta bat. Eta kontuz emaitza honi, Jaun Andreok, Orinales Setienek bi, Sostenez y Picardías Zuloagak, bat, iru. Segurako emaitza, kanpoan irazi dute Sostenez y Picardías Zuloagakoen. Bai. Eta esan behar da, Orinales Setien bi eta utz jarritzela aurretik, eta bigarren zatian Sostenez y Picardías Zuloagak buelta eman zionen. Esan daiteke Orinales Setien ezakari zuela, ez? Bi utzira zen edo, remontatu... Urrengo emaitza harrigarria da benetan. Bai, niri ere harrigarri irutzen zait, ez dakite gure ikuslegoari zer irutuko zaion. Plastidekorrek bat, gorroz de baino espedo lau. Espedok sekulako emaitza lortu du. Solera hondiko marka da gorroz de bainoetan. Nik ere oraintxe bat daukat jarrita, sekulako beroarekin espedo bat. Baina plastidekor dezera zirenak. Tolo, 12 koloreseko kajan etortzen ziren oie... Bai, karioka baino beak. Ez nuen espero, karioka, rotuladorez, karioka. Ez nuen espero. Bueno, ingles brasileñas. Bai, ingles brasileñas bi, kantinploraz Jose Miguel, utz. Kantinploraz Jose Miguel, garaibateko... Ziambreraz zabala atarretik estizio bat izan da. Nik esango nuke direla kantinploraz berde horiek, tela berde horiek... Forro hori zuena, ez? Forro hori, presko mantentzeko. Baina ingles-brasileñaz zer erakutsi digute partidantan. Zendo ingles-brasileñaz. Arroz amar, ez, erakusteko grin horrekin. Baina ingles-brasileñazek bi kantinploraz Jose Miguelek utz, beraz. Zaiatuko nahi zurrengo emaitza ematen, biztak paiatzen ez. Bestela, ez, uste nuen hemen azen. Berrojos ikandados Muñozgurenek bat, kambioz Zimanok bi. Gantzegik parre egiten du. Gantzegi zikin hori, zuk ere, kambioz Zimano de hori izango zenituen. Zure mendiz bizikletan. Bai, baina, kambio Zimano zendo. Sekulako garaipena da. Gaina esan behar dago, zerrojozik handaoz Muñoz gurenen jokatzeko era katenazioa dela, ez? Katenaz, atzean beti, atzean eutxi eta gero kontragolpean atera. Beste emaitza harrigarri bat, txirri mirrita txiribitonek bat, takolo pirritz eta porrotzek iru. Sekulako garaipena, takolo pirritz eta porrotzen. Hor uste dute, kambio eziklo bat datorrela, ez? Ezetik kanpora lortutakoa eta horregatik balio bikoitza du, nik uste dut. Eta bukatzeko gazeoza igartzak bi, señoritas de compañía hortentzik bost, sekulako jipoia. Ez dago, Europa osoan, señoritas de compañía hortentzi, garaituko duenik, hauek erazora ertetzen direnean. Bai, eta txampion batean, bost, bi eta bost, txetik kanpo irabaztea oso lan politata. Honen bestez ikus ditzagun, emaitza hauek jakin eta gero, Championseko aurtengo zailkapena zein izan den, puntuak, positiboak eta hori dena. Ikusiko duzue, orain ikusi berri ditugun emaitzek, eta zailkapenak ez dutela zer ikusirik, baina hala zera gure Championsa. Futbola horrelakoa da. Horrelakoa futbola, lehenengo postuan Gavilanes y Zopilotes,
berrogeita malo puntu eta amasei positiborekin. Bigarren... Zabiaz izo pilotez Mexikoko taldea. Mexiko nitsi bazen ningoenean, beraien kontra jokatutakoa naiz, eta oso ekipo zendoa eta gogorra zen. Bigarren azkenean geratu da Aniz Las Cadenas. Aniz Las Cadenas, Aniz del Mono, azkazo beha izan da beti. Bueno. Eta berrogeita mar puntu eta ama bi positibo. Ni horrelak horik ez du sekula probatu ni gozotegian bolaz de aniz apela. Gatzen dituen. Hori bai, hirugarren tokian alkohol gehiago, vino y licores Sato. Ez Sato, Japonia, Sato. Japoniarra, talde Japoniarra, berak ezagutuko du, nire ustez. Bai, Japongo, Japongo ligak beti irabesten du, edo Yokohama Marinosek, edo vino y licores Sato. Berro, eta hor puntu eta zortzi positiborekin geratu da. Laugarren geratu da Correos y Telegrafos. Funtzionarioak, Championsera iritsi dira. Berrogeita lau puntu eta lau positiborekin. Gero bosgarren postuan, Car Wash Zipristin. Car Wash, hau da, kotxea garbitzeko zona hori, kotxea garbitzeko bai. Montatzen den, tailer berezi hori. Presupuesto handia duen taldea da, eta bosgarren geratu da, eta nik uste dut, beraiek espero zutela gorago geratzea. Zeigarren postuan, talde revelazioa, Xavier. Bai, zeigarren geratu da, arroz con leche Sor Teresa. Bai, izan ere, arrozko letea konbentuan egiten denean. Beti, da, balio erantzi bat. Kanelarik ez omen diote botatzen afrodiziako delako. Bai, nik ez diot botatzen ez da ere. Eta gehiago esango nizuke, Aniz Las Cadenas txorrotada bat botatzen diot. Hori da zure sekretua. Bai. Osondo, zazpigarren postuan, ia Europatik kanpo, mascarillas de soldar Usabiaga. Bueno, es que... Bai, ezin da soldatu maskarillari gabe. Ez, soldado universal deituko zaitu uste bezala. Zortzigarren postuan zuri asko gustatuko zaitun zaitu. Kastorama. Mitikoa. Mitikoa. Garai batean txirindularitzan aritzen ziren, eta hor aritzen zen, zera, antiojudon hori frantzesa. Logan Fiñon. Logan Fiñon, Kastorama. Eta Armand de las Cuevas ere, banetzora fara horretik Kastorama nibili zen. Bueno, beheratzi garren postuan Soluciones del Bosque. Oso talde indartzua. Soluciones del Bosque, ez da guzti soluzio ematen duen, baina... Baina, del Bosque hor dago eta egongo da urte askotan. Bueno, amargarren postua ere... Morzillas de Burgos! Morzillas de Burgos amargarren postuan geratu da, 18 puntu eta 6 negatiboekin. Bai, Josefe, zaiatu zen, ea, Josefe Ausmendi, ea, Morzillas de Beazain sartzen zuen, baina... Baina Burgos... Azkenean, Burgosekoak haien du dira... Zenditzen dugu, kafen bagoiak egiten jarraitu beharko duzue beste behin ere. Zurroz iporraz brillante. Solera hondiko tarpean. Hori, puente de Vallecasen eta atotzako rotondan hori izaten da. Bai, Vallecas inguruan asko ibiltzen zara zu, Mikel. Bai, azken aldian bai bentsat. Hori ematen dute kafe kon leche paso txiki bat eta sekulako porra. Porraz. Eta horrek zurrupatu egiten du. Amabigarren postuan ajoarrieros zokoloetzea. Geratu. Amairu puntu eta amabi negatiboekin. Granizados de cereza, amairu garren postuan. Amalaugarren postuan jambaz mesa. Geratu da, mesa bazegon. Bazegon Sporting de Gijonen mesak. Bai, gainera nik esaten nuen esaldi batekin beti konfuzioa sortzen nuen. Beti meza zelai erdian, eta hor espero zuten. Meza zelai erdian. Obispoa eta hemos zirela, baina. Eta saltzen ziren. Amabosgarren postuan, inozidablez rollizo. Talde gorra, aluminiozoa, inozidablea. Amazigarren postuan, tiro pitzon Etxeberria. Etxeberria. Eta guztietan egoten da tiro pintzon Etxeberria, hor hiru bota eta baraja kotzinoa. Ikusi zaituzun, zaiakera egiten, behin baina gehiagotan. 17. postuan, azken aurreko postuan,
Estampados Magallanes. Bost puntu eta hogei negatiborekin. Eta bukatzeko, ba bueno, temporada osoan aritu gara, bazirudien parrezka ari ginela, baina ez, errealitatea izan da, eta txezi azken put. Zulo beltzean, negargarri, zere ginezean, zelzi, hemen zortzigarren postuan, iru puntu eta hogei tamalau negatiborekin. Mumitzeko estadiotik, konezioa, eskatu digute, guazen munitzera. Muntzen arena da hori. Muntzen arena, eta hor ditugu, señoritas de compañía Hortentzi eta Calzoncillos y Slips Cosme. Hor ditugu irudietan, Calzoncillos y Slips Cosmekoak. Berotze ariketak egiten ari dira, eta hor doaz, beraien postuetara. Hori azte, Leibniz, Kant, hori da, Schopenhauer bera ere, Zellin, Beckenbauer, Jaspers, Slegel, horre gaurre balkilloan editu da ezben Zaiger, baina... Eta hor dabe, señoritas de compañía Hortentzikoak ere, horre beraien zea hoiekin, soñeko luze hoiekin, vestidos de noche ere, izaten dezaie, eta... Eta epailea ere bai. Epailea ere bai. Emaitzen dugu. Zino kudeiro... Eta kontuz, hor doazte, eta hor, badiru dizeo segertatu dela, Hortentzikoak badoazte, eman dio. Eta partidu hazi eginda. Kontuz, ba nola doazte, ba. Segura jokaldia. Hor zakonean eman dio. Eta, ere gola, Jaun Andreok. Gola zertu du. Ikara garri. Gola, Jaun Andreok. Gola, Jaun Andreok. Uste dute, gola Zarapovak egin duela, señoritas de compañía Hortentzira, Ukraniatik ekarritako fitzaje batek. Eta protestan ari dira, Calzoncillos y Slips Cosmekoak. Protestan ari dira, baina ez dago jokoz kanpo eta gola legala izan. Horain, errepikapena ikusi nahiko nuke, nik uste dudalako gola ate berean izan dela. Ate berean? Bai, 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 bere atean sartu ez zute duten zuzmoa daukat, begira. Ez altzen ba, ez, ate zaina Calzoncillos y Slips Cosmeko boxer zen. Eta hor ikuste ditugu, txapeldunak, txalo bat txapeldunei. Horrezko, horrezko, buelta hori egiten. Ezan beharra dago, señoritas de compañía Hortentziko, batei baina gehiago hori gilet pizka bat, zelka gaizki etorriko. Giletxe. Giletxea, bai. Atzurra. Atzurra pasartzea. Atzurra pasartzea, elitzaileke gaizki etorriko. Jaun Andreok, honen bestez, honekin eta honen gan. Zuri aita. Jangoiko alguztidun horri. Espiritu Santuarekin batera, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Champion zaleok, gozatu! Bueno, zuzenean bizizan dugu zuen Championsa, eta azkenean ez zirudien, ez ziren favoritok, baina, señoritas de compañía Hortentzik irabazi du Championsa. Partida gogorra ikusi dugu, baina, señoritas de compañía Hortentzik erakutsi du Champions guztian zehar, erazora ateratzen direnean, ez dagoela. Nik Mikeli ez da nion azieran, niretzat favoritoa zela. Bai, después de visto... Gogorra orain datorrena. Orain bio lehian jarriko zaituztegu eta sekulako lasterketa bat prestatu digu bi hauei, bueno, astero egiten dugun bezala, eta segueiak erabiliko ditugu horretan. Segueiekin, segueiekin. Segue lasterketa, hau da Finlandia Grand Prix deitzen duguna. Ba, segueai. Segueai, bella. Oso no, oazen ba. Jari ezen bakoita bere tramanko. Aber, ba, ba. Urkiola bera ere. Aizor, urkiola. Urkiola bera ere. Ja. Jokatu izan dute derbia señoritas en kontra da? Bai, bai, putiklum manoriko. Bai, putiklum manoriko zan doa zitzen, baina gero... Gero bai, gero ez zuten lortu. Bueno, Jaun Andreok, emetxe dauzkagu gure bi lehiak ideak prestatuta bakoitza bere segueiaren gainean. Kalera egin behar duzu, eh? A ver, zer dauzkazu, nervioso, ze pasatzen da? Ibilbide badao? Errespetatu egin behar dugu gurutzeak, bai? Seinalea. Dominatuta euskatu. Eta aurrena iristen dena irabazten du. Eta auker esparago, gero. Piskolabizera. Bai, anoagunea. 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 Anoagunea, bai. Abituamiento. Anoagunea. Bueno, iru esan dako, bai? Bai. Aurrera Mikel eta Xavier, seguaia den karrerarekin. Bat! Ah, banderita eta guzti. Ongizor! Ongizor! Orain. Oainez, orainez. Buelta txobaten den, kanpotik eta bueltan berriz. Bai, eh? Prez. Iru, bi, bat, aurre! Estaba la puerta, la milla, pero no se pago a hacer la velocidad.
Xavier, oen gontan. You're lucky, lucky, oh. You're so lucky. Come on, go.